Emanaldi untan badakizue beti eskuin eta ezkerri biltzen garela eta gaur hementxe aurkitzen gaituzue. Jasola bentan. Arratsaldeon jaun andereak, aktualitatea, reportaiak dendenak uztartzen ditugu hemen. Musika ere, emankizunaren bukaeran, elektro eta txalaparta, urruña eta bera lotzen dituen kasko honetatik, ongi etorri deneri. Legez kanpoko migrazioari buruz agerraldia egin dute Pirinio Atlantikoetako prefetak eta Baionako fiskalak. Muga igarotzen saiatzen den migratzaile kopuruaren eta mafien hazkunde handi bat salatu dute eta neurrien azkartzea iragarri dute. Augmentation assez inédite des passages. Espainiatik inoiz baino migratzaile gehiago datorrela erran dute. On parle de 120 interceptions. En janvier 2025, on parle de 680 interceptions. Aurten, lehen hilean soilik 680 atxilotu. 2024an eta 2023an epe berean 165. 312 gehiago. Eta 2024 urte osoan baino gehiago beraz. Pasatzeko leku nagusia Hendaia dela aipatu dute, eta delituekin lotura zuzena egin dute. La part des étrangers mis en cause sur la délinquance de la voie publique a considérablement augmenté. Delitu asko atzerritarrak diren paperik gabeko pertsonek egiten dituzte dio prokuradoreak. Le point d'acmé évidemment, c'est la commune d'Hendaye, c'est un mystère pour personne, tout le monde le sait, qui depuis un certain temps est frappé régulièrement par Eta gehien bat Hendaian ikusten dugu azkenaldian lapurretekin gaineratu du. Commettent un certain nombre de délits sur la voie publique. Legez kanpoko atzerritar asko dugu askotan adingabekoak direla erranez kalean delituak eginez. Et l'objectif de la mobilisation des forces de police de gendarmerie, c'est avant tout de lutter contre les réseaux de passeurs. Mafiak ere aipatu dituzte, 59 atxilotu izan zireniaz, 3 auzi azken asteetan. Comparution immédiate pour les passeurs, pourquoi? Berehala epailearen aitzinetik pasatzen dira niretzat gaia drogen trafikoaren antzekoa da, dio fiskalak. Sare kriminalak dira estrukturatutakoak, antolatutakoak. Organisé, et il faut les toucher. Urtarrilaren 18an esaterako egun batean 85 paperik gabeko atzeman zituztela esan. Dans la mesure où nous avons intercepté en 24 heures 85 étrangers en situation irrégulière. Biriatun bertan mintzatu dira polizia zinguratuta, kontrolerako dituzten azken gailuekin, adibidez, 2 ibilgailu lekuan berean pasaporteak beretazkoak diren ala ez atzemateko dispositibo batekin. Paperik gabeko etorkin gehien estatu frantsesera biriatutik sartzen direla adierazi dute, eta hori gertatzen den lehen aldia dela arrandute gainera. Honen aurrean, jarrera irmotuko dela adierazi dute. Catherine Marchand kazetari gastronomikoa Mugako sukaldeak izena duen liburu saila prestatzen ari da. Aspaldiko etxeko errezetak biltzen ditu Larrun mendiaren inguruan, hemen bezala Jasola bentako etxeko andereekin solas eginaz. C'est les recettes, mais c'est surtout la façon dont on vivait autrefois. C'est 3/4 du temps, on était dans des fermes, on faisait avec ce qu'on avait autour de soi. Errezetez gain garaibateko bizimodua argitan eman nahi du, baserrietan eskura ziren lehen gaiekin hasiz, orain sare bat osatzen ari da transmisioa segurtatzeko. Mundua laster doa, baina gero eta garrantzitsuagoa iduritzen zaio jakitea nola bizi ginen eta nola jaten genuen. Eta kazetari unen ustez, ongi entzuten badugu, hainitz ikasten aldugu. En fait, nous apporte beaucoup si on sait bien écouter et regarder. Guazen beraz Jasolako sukalderat, han beti lan eta lan. Mugako sukaldeak liburua osatzeko, Catherine Marchandek hemengo berezitasunaren sekretuak ezagutu nahi ditu. Eta hemengo sukaldariak ongi entzuten ditu. Egin dugu gaur bildotxa, herria, etxeko bildotxa gainera, eta, orain nahi nuke zuek gonbidatu bazkaltzeko, horrela erranen duzue ja ona den edo ja gustatzen zaizuen. Etxeko izateak bildotxak difentzia du horrek? Bai, haragiak bertze gustu bat du, bildotx gaztia da, hilabete pasatxo, baino bai nabaritzen da, labian ere nabaritzen da. Usaina gustua dena, xamurragoa da.
Bai. Eta gero hemen nola prestatzen duzu, zein da, ez dakit, sekretu guziak ez dira al, baina nola iten? Bueno, sekreturik ez da, lehenbiziko kalitatea, hori bai, seguro, eta gero poliki labian sartzen dugu, erretzen dugularik ja kolore doratu bat hartzen duelarik, binagria eta baratxuria ematen diogu, eta sekreturik ez. Gero presentatzen dugu piper gorriekin eta patata batzuk onduan, eta behatzak txupatzera. Lan ederra dudarik gabe eta kontrabandisten lurraldean bezeroak beti pozik nola ez. Ibiltarientzat jasola besta ederra da beti, hemen Urruña eta bera artean. Gaztetik usatu garen unatortzia eta aurrekin eta guen aurrekin bat hori eta usaia bat dugu. Eta maite du unatortzia beti ongi reixibitu garen eta hortako. Eta jaten ongi ere. Eguzkiak laguntzen badigu, bai, jendea izaten dugu. Gero euri txantxa bat hasten bada, ja jendeak anulatzen du segidan, ez da etortzen, euriarekin bat ere. Eta normalki gure bezeroak errepikatzen dute. Bai. Eta zuk ere segida hartu duzu, guk hemen ezautu ginuen eta Txita Matxi, gero Mari Carmen, eta guaizuk, eta zer ematen dizu eta gogoa hemen aitzeko. Bueno, beti gustatu zait jende tartean lan egitea, jendea ezagutzea, eta bueno, nire bulegoan lan egiten nuelarik, nire bakantza garaian etortzen nintzen nire Mari Carmeneri, nire amagarruari laguntzera, eta berak eskaini zidan ja nahi nuen segida hartu, eta bueno, bai, gustatu zitzaidan, eta ja 23 urte hemen nagoela, eta konten. Konten, baina lana initz ere bada hemen, Bai, bada lana, eskulana unitz bada, eta bueno, gehien bat, guraldia nasten bada, orduan lana izaten da, prestatu duzun guzia ezin duzu saldu, eta bueno, pixkat organizazioa izaten da, bai. Baina nortako erakasle ona izan du senarraren ama Mari Carmen. Jose eta Pakita bere burasuekin hasi zen hemen, eta Mari Carmen jasolako etxeko handerea izan da 1967tik 2010 arte. Badut uste, lehenbiziko aldean inuela etxe bestunentzat. Begitzelan dut gibelera? Etxe best. Lehenbiziko aldean bildotxa prestatu nuelinik zuretzat inuen hemen. Bazera. Ama ganazen, ama taita baskari bat zuten, zien sekulan gaten, eta nik egin nuen. Enerbatuan itzen, enerbatua. Ez dakit etzarroko. Eta gerozti beti. Jasolatik bista soragarriak, benta hau 418 metrako goratasunean baita. 21 mugarriak kantu frango entzun izan du ere. Anitz lehen bai, guai guti, zepena hori. Bai, guantxain datu da dena. Lehenego anitz. Bazkaldu gabere, antxoa lata bat jan, basoa rikar bat edan, eta ibadan kantatzen zuten kriston. Edo arrasaletan torri sagarno botil bat edatera eta hasi kantaz eta iduri zuten bestina axaflabitakoak etoro izena, aita semiak eta tortzen ziren ibiltzera pixkat, gero apareiak emateko, sagarno botil bat edan eta hasi kantari estibantak hola begitzen zuten, gustatzen zaio, bai hori ez da. Bere liburuetan garaibateko oroitzapen horiek, baina oroz gainetik sukaldeko istorioak agertuko ditu Katjalinek. Ce n'est pas un livre de recettes traditionnel, ça n'a absolument rien à voir, c'est vraiment des rencontres. Errezetak baino gehiago jenden arteko topaketak, zeren gero eta lagun gehiagok aspaldiko garaiak ezagutu nahi baititu, erroak, sustraiak, eta maiz solas batek bertzea ekartzen baitu sukaldearen inguruan hasteko. Muga aldeko 10 bat errezeta argitan emanen duen lehen liburua udazkenean plazaratuko du Katerina Marchand kazetariak. Ikusle lagunak hementxe segitzen dugu Urruña eta bera lotzen dituen kasko honetan, jasola bentan. Eta aintzina segitzeko orain erran bezala musika pixka bat, teknomusika entzusen, txalapartarekin lotua. Setasunak Nerea Olaso.
Txalaparta eta musika elektronikoa teknoa batzen ditu Chaptracks proiektuak. 80. hamarkadan tekno igoera bat, baina bereziki Euskal Herrian. Ni hortaz ilikatu naiz ere gaztetatik, eta belaunaldiek egiten dute berriz heldu direla modak. Eta egin duguna hor da txalaparta nahasi teknoarekin, egina izan dira asko txalaparta jo teknoaren gainetik, baina orain egin duguna da konektatu mikroak makinekin, analogikoki, ordinagailurik gabe eta segituan. Azkenan egiten dugu txalaparta beste birekin makinetan direnak, gu gira jokalari bat, horiek beste bat, eta improvisatzen dugu ber momentuan. Txalapartak kolpek ekartzen dute soinu elektroniko batzuk, baina txalaparta entzuten da, beraz, momentuko zortan gira, idazten ditugu kantu batzuk idatzi do, hildo batzuk behin gotz, eta makina berri bat da, beraz, ari gira pixkat elikatzen. Txalapartako oholak sintetizadorei konektatuta. Publikoak geruz eta gehiago maite dituen fusioak arrakasta lortzen ari baitira. Lehen kontzertutik guztiak arrakasta osona. Oraindik astapen batean gira, baina segituko du histori honek eta badugu asmoa Europan ibiltzea, adibidez, munduan zehar, baina ne ustez ajera oso nahi zanen du honek. Chaptracksekin gaurko agurra ikusentzuleok bihar arte.